Orain, bertso erosatzeko azken aurreko puntu bat emango dizuet, puntu bana. Ta, mirenekin hasiko da. Gero diote horrelakoak dira egungo gazteak. Zazpiegunetik bi juergarako izaten ditu asteak, alperkeriak uzten dizkigu sarritan burua usteak. Gero diote horrelakoak dira egungo gazteak, baina norbera baino txarrago, baina norbera baino txarrago ibiltzen dira besteak. Zuretzat azken aurreko puntua, baina ordutik sekuleetzait guztiz sendatu bihotza.
azken aurreko puntua, baina giroa baretuko den badaukat itxaropena. Azken aldian azaleratu zaigu hemengo problema. Bazter guztiak ilun dabiltza, beltza ikusten da dena. Giro honetan aurrera nola egin pentsatuz gehiena, baina giroa baretuko den badaukat itxaropena. Naiz eta hori neretzat ezten eurek pentsatzen dutena. Tarai, larai, larai, larai.